Nik uste helburu guztiak bete diela, bai zea giak osatu duten jendeentzat eta zer da gia bat polemikari gabe. Kasu honetan, polemika sortudik gian sartu ez den jendea o urrun gelditu dena bere ustetan. Eta ni zentzu horretan oso kritikoa nauk, oso kritikoa. Aipatu beharra zaudek. Hor dauden jendeak, garai bat inondu zenak, isilik zergatik gelditu ziren. Eta hor barruan daudenak beste gida batzutan zergatik montatu dute, haren besteko eskandalua zerrenda horretatik kanpo gelditu zirenean. Beste alde bat, adierazpen askatasuna non gelditzen da gauza horietan. Eta azkenean ikusten dit dena bete dutela ben helburua. Alde batetik, restaurant aipatu izan dudek leku askotan isiltasunean pasako zen lekutatik, beste alde batetik bertan zerrendan agertzen diren sukaldariak mutu gelditu dituk sanez ondo hori gaituk, eta zerrendatik kanpo gelditu direnak kristola montatu ditek, eta baita ere lortu ditek bere helburua kazetari eta irrati eta telebista guztietan sanez gu gara hemen egiaren adierazle.